Dena esplikatzea nunbait komeni da, andoni joaten bada goiko alderdira, herrikiki batera sartuko badira, lehenengo jartzen dira Elizai begira, lehenengo jartzen dira Elizai begira. Nere balkoiak badu hainbat kategori, eta handik begira sumatzen dut ongi. Herri txiki bateko tipoa da hori, ostiko kari dena ota makinari, ostiko kari dena ota makinari. Kapitaleko hauek mendirako plana egiten dutenean haze panorama, mendin ikusten zaie alde haundiana, ota dagon tokian ibiltzen ez dana, ota dagon tokian ibiltzen ez dana. Zarautzen nabarmen da, hau behar da jakin, igandean goizean, antxe kalean fin, txankletak jantzi baina, bi galtzer direkin, ta txapela egina periodikoakin, ta txapela egina periodikoakin. Hauek herri txikitan ibilita daude, periodikoaren ona zan bestalde, hauek ibiltzen dute besapean pare, ia egun guztian irakurri gabe, ia egun guztian irakurri gabe. Zarautzen malekoian, irutatik bitan, atentzioa eman oidigu begitan, herri txikikoa da benetan egitan, bazkaltzen hasten dena 12 erditan, bazkaltzen hasten dena 12 erditan. Horrelakoak gera, jende euskaldunak, hori proba lezake, behin ikusi dunak, hauek joaten badira zestuasunak, herriko zelebrenak dituzte lagunak, herriko zelebrenak dituzte lagunak. Herri txikitakoak ere nabarmenak, nik enuke esan nahi, direnik antenak, denak igualez baina, gutxinez gehienak, hondartzan aurra galdu, ta joaten direnak, hondartzan aurra galdu, ta joaten direnak. Hondartzan aurrak galdu, nolako hizkuntza,
Azestu asuna dardarka gorputza, igual egin beharko da hemen aldakuntza, zu etorri zegama ninoa zarautza, zu etorri zegama